Kaixo arratsaldeon ikusentzuleo, hementxe gaude, Durangoko Ezkurdi Jai Alai pilotalekuan, eta gaur zesta punta profesionala ez dugu, baina punta-puntako zesta punta ikusteko aukera izango dugu, eta gazte mailako finala izango dugu, lehendabiziko hau, kantxara ateratzen ikusten ditugu, alde batetik Gorriz, Eduardo Agirre eta Gorka Segurola, biak Zumaiarrak, eta aurkari izango dituzte Teo Etxegarai eta Jon Iparragirre Urdinez. Patxiri hoien nauzue mikrofonoaren bestaldean, baina ez naiz bakarrik egongo izan ere gaur, aditu handi bat izango dugu gure ondoan. Felix Espila, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, nola ikustu duzu? Gaurko partida hola itxurari begiratuta, pilotari begiratuta? Ba, ez du, nik usten dut ez du izango gala, Iruazten dauenak ez dago garrantzeukiko, Usten dut finala gogorra izango dela, eta ikusiko dugu. Askotan pentsauarren ez du izango dela, ba, igual frontoia, o eune ez dauke, beran eune ez daukiko, eta baina ikusi txea horretan. Gazteak ere bai, gazteak ere dira, oso gazteak. Bueno, ja, pasan urteko esperientzia pizka baduke, eta nik usten dut urtetik urta mejoretan doizela, da normala ez da. Hori bidaue, mejora bidaue urtetik urta. Zuzendu nazazu, erratzen banaiz, baina gaur jokatzen ari dena da mutilen abia sistera zirkuitoko Durangoko finala dugu, eta goizean finalerdia jokatu dira. Hori da. Goizean, eta bertako irabazlea dira, gaur arratsaldean hemen jokatzen ari dena finalak. Hori da, horrela. Eharki. Eta, bueno, Ezkurdi pilotalekua mentxe dugu, bete ez da egin, baina, bueno, ikusle fina ditugu gaurko partidurako, eta partidua astera doa, sakea Urdin izango da. Bai, hori da. Bai. Ordoa. Hone tanteoiko dago, ia ze pelota atera, bueno, bakotxeak berak gustoko atako dago, eta segun tantu gaurrera junte, ikusiko dago konbeniakon pelota hori, o beste bat atako dago, no ikusiko dago. Hainbeste alde egoten da zesta puntako pilotetan? Ba, Danian, nik usten dut momentuan tantuek nahitxe askotan gustora jokatzen egon, baina tantuek beste aldera junten badie, beti peloti aldatu da. Sistema aldatu da, norberan aldera junten dane tantuek, eta hori gaitxe. Hasieran eratuko daue, euren gustoko peloti. Gero, ikusiko dugu zera junten dira. Hortxe lehendabiziko tantua jokatu da, bizi-bizi hasi da. Bizi-bizi hasi dira pilotari gazte hauek, eta lehen tantoa Urdin, erori da Teo Etxegarai eta Jon Iparragirrek. Lortu dute lehen tantoa setetara jokatzen ari dira, ezta? 15 tantuko setak, bi jokatuko dira. Eta, bueno, empatea egongo balitz, desempatea jokatuko luke, bost tantora jokatuko lukete pilotariek. Ordoa, sakera. Bizi-bizi atzera. Urten ditza, bai, ez peloti urten ditza. Ara. Bai. Begi zorrotza, Felixek, horreindik. Bueno, ez pentsa, begizek eta reflejo dana, sartzen. Gazti izenarren ondi urteak aurrera juten dira. Hori. Bueno, ikusten zaiek gogoz daudela pilotariak. Bai, ilusioz. Gero gaina bera zerako tantuk normalien askotan pasatzen da tanto tontu izaten dio, nervioso eten dira, eta bizkate zerrize bota arte, eta kontradizuk ezautu arte, bizkate lasai, ez da? Honek usiko dugu tantuk aurrera junenan, eurepe lasaitxungo dit, hobeto jokatzen hasiko dit. Hemen lehen aipatutako pilota aldaketa eta pilota probatzen, ikusten, ea zein den politena, beraien jokorako edo gaur jokatzeko bintzat. Eta kontu hauek, erranda, sakera gorria. Da normalien peloti askotan ez da etatzen norberan ideguna, sino kontradizio ez dakona komeni. Beti horreta jokatzen da. Zeuk egule pelota bat gustora eta tanto getxe madezu netxe kontradizioai beraibe gustau, horra ze jarraitzezu. Normalien izaten da, kontradizioai zer ez dako gustan, aretzaz jokatzen. Hortxe, Eduardo Agirre, Zumaiarra, ondo, atzera bizi-bizi, horreztu lortu, errebotean bueltan bai, Agirre aurrean, deja da eta ondo, tanto ona. Horri irriste egin du, baina hala ere zail zeukan iristea. Pilota horretara, Teo Etxegarai, aurrelaria.
Ba, Zumaiarra bizkorra da, Kosme zera, honek bizkorra itzen dago, Moten dago oso zimela eta zera, baina... Iarra, baina... Bai, ondo jokatzen dago. Nervioarekin eta... Bai, eta baki jokatzen. Gazteetan ondo defenditzen dago, aurrin ibiltzen da beti. Berriro sakera. Agirre. Bieta bat gorriak aurretik. Gazteen mailako final honetan. Sake batera izaten da luza eta do, hasi que falta. Hemen ere, profesionalen, eskupilotako profesionalen legeak jarraitzen dituzte, o... Azkenien da, ez luzetze itxik, ez da, ze gentiak sake pasa, sartu beste bat, aurruma pizkate murriztu, gentiak gustora ondizela jokatzen ikusi dizela gentiak, ez saki atate makarrik. Ja. Hortxe doa, urdina sakera, bina markagailuan, eta sake aterako du. Zelaria, Gorka Segurola, gora egon zaio. Gorkari bizi eman dio, eman edo tira egin dio, eta gora egon zaio. Hemen kontu zuikibide bai aurreko frontiza eta bai atzeku bai ez. Hemen aurrelarizek askotan igual bizi joten badau atzeko zara guten da. Kontu honetan, beste batzuk bizkat laburtsua. Honek 52 metro daukez, bestiak batzuk 56, 55, 54. Olako izaten dira, eta moten dugu metro bidi bakarri, baina horren metro biziak askotan asko izaten da. Metro batzuk garrantzia dute, kasu honetan, frontoietan eta... Eta, lehen aipatu duzuna ere bai, ez da, frontoia gutxiago gehiago ezagutu, eguna, dena sartzen dira tartean, faktore asko tartean, eta pilotariek ere horiek antzematen dituzte. Bale, eurentzako nada, ze azken nire beti oitzute basa fronto baten etxeko frontoia jokatzen, azken beste leko bat agute maza, jaztak izun zau izan da, horruma ona izaten da fronto desberdin eta jokatu, da ikizi, ez da, pelotan ikizi mizu, ondio gazti dira, da urtetik urta, jumizak geldike, ikizten. Beste tanto bat jokoan Iruna markagailuan. Aurrelaria Teo Etxegaraik bizi eman dio. Errebotetik bueltan Agirrek, ezin. Hor, eskuinarekin tira dio, baino... Errango nuke ezkerrakin tiratzeko, baino zaila ikusten hori ere, Bera, zetez eskertize da. Agirre eskerti da. Bai, usten da, ez da, sigur ezin dut ezan, baina askotan kostauaz da, errebesakin hobetu ibitzen da eskomiaz, baina... Zesta eskuinean dauka, hori beti. Baino... Zaten dira, hor utxe egin du, aurrelariak, barkatu. Hor ies egin dio. Bai, jaikixi ez da guen ganoraz. Finaleko nervioak baita tartean. Betxu, jaikixi ez, zabaldu jako, bote ineran hori zabala urtetza, eta ez da pelota hori. Ez du asmatu, Teo Etxegaraik. Sakea gorrientzat. Eduardo Agirre, sakean. Tera du. Hortxe da Jon Iparragirre. Ondo. Agirre. Eta horrezin izan du, errebotetik bueltan, Jon Iparragirrek. Saiatu da, errebotea baino lehen, baino. Lehenengoen hartzeko bina, ez da, peloti eskerromatik bizi urtetzen bai, korpurtza etorriago, eta gero bueltan mondau erreboti duteko, bina ezin zen dago. Agirre sakea, Iparragirre, ondo rebesez. Zera... Kanpora egun, ez. Errotea, ez, barruan izan da. Hortxe. Agirre. Luze, txokoan. Ondo harrapatu du hor, Teok. Segurola. Tomabiak. Harrapatu du kontrakantxatik, moztu. Eta... Eharra tantoa, bizi, paretera. Teo Etxegaraik, tantoa lortu du laugarrena. Bikote urdinarentzat Teo Etxegarai eta Jon Iparragirre osatzen duten
bikote urdinarentzat. Gaztea dira hauek, adinean eta ez dakite zehazki ze adin duten, baina hauek 15-16 urte tartean ibilgo dira, zarrauak. Bueno, 16 urte. 16 urte. 16 urte gitxigura bera hortxe. Txapara. Bai, 16, 17. Bueno, gero nivela pizkate goguan ikutzen da, baina normalain 16, 17, 18, 19, bai. Eta txapara joan zaio, Eduardo Agirreri saiatu da, saiatu da horre biurrikeria egiten. Bai, ondo ukidau, sake euxe da, sakarreztuk eta hartu eskero, bueno, aprobetxo hau da gana hurrien tantu itxeko, da hor, txapagani botaba pelota hori, igual tantu izango zen, normalien. Beste tantoa jokoan, 6 eta 5. Horda bize, pakotxa ere peloteiaz, baina konturitzen mazan, gorri egitzen da urdina peloteiaz tanto, da urdina egitzen da gorri peloteiaz. Trikimailuak, tartean. Pasatzen dana da, askotan azti konturitzen, ze, bueno, peloteo gorri bestagone esatekotan, eta baina ikusten badezuz, bestian peloteiaz tanto egitzen badezu, askotan emidana da, aritxaz jarretxu. Jokoan, 6 berdin eta ez du asmatu, ezin izan du saskiratu Teo Etxegaraik. 7 eta 6. 7 eta 6 markagailuan gorria gaurretik. Eta nahiko borrokatua, hasiera, tanto aldetik behintzat. Bai, normalien gaina lehenengo zeta baino askotan izaten da bigarren zeta. Bigarren zeta erabaki horra. Bai, karo, batak iruazten badau lehenengo zeta iruazi dagoena, baina maitxu da. Eta orduen, galdu dagoena, derri iruazi bidaue, irugarrena jokatzeko. Asi que, normalien bigarren zeta aparte gero baina tanto batzuk jokatu daue, ja euren artien ezutu behitzen die, ja badak ze pelotaz jokatu, normalien. Orduan, biharren zeta beti askoz behobeto urteetan da normalien, lehenengo baino. Sakera, Teo Etxegarai. Du, Agirrek ez du harrapatu saiatu da. Lau terdi kuadro inguruan, pelota saskiratzen, baina zaio ongi atera saiakera Eduardori. Raru horrek peloto berak ez da parkatzen, baina, bueno, zauten azta, egune beti ez dizeten bardinek, zer gaitxik hori ez da gaitxe pasa. Luze. Luze izan da. Bai. Luze Teo Etxegarairen sakea, beraz, tantoak gorri, 8 markagailuan, beste berdinketa bat markagailuan. Bai, eta ikustotena da askotan sakien ikusten oso garrantzitsu izaten dela. Da saki atabidanien, batzuk juten dit, segidun ataten daue, edozelan, ni besto konzentrazio pizkat bidala saki etateko. Eharra hori, Eharra hori indarrez. Eman dio Teo Etxegaraik. Usten du gaina be, Teo Etxegaraik, ez daite, laugarren usten du dala urtengoa. Bueno, txapelketi jogatzen dagoena, da laurutan ez da finala ez da jogatu. Da, bueno, oso ondo dabil jogatzen. Eta, bueno, horta jarraitzen badau, eta zera, bai dator urtien, beste maila baten jogatuko da, nausietan jogatuko egul, hori bakotxa, bueno, kusiko hau, ezta? Lehenengo eta beran ni badau. Kusi behar, ze maila ematen duen. Bai, ona izaten da, ze azkenien ikusten badezu maila emoten dagoela eta ondo jogatzen dagoela, bueno, ipinizkero beste maila bat altua, ikesten jungo da. Ja, kompetizioa beti gogorra izango da, eta hori, Ez da pozik Jon Iparragirre, hor bizi eman dio Gorka Segurolak eta ez zin izan du. Eraman zelari urdinak. Bai, esku neuki dute, hori oain, hor motz labur geratu zaio. Labur geratu bai, pelota hori, ez da ipajaikizia leko berezi bate jodau kantxan. Bai, harrituta geratu da. Harrituta geratu da Iparragirre, aurpegi
Bai, harridurazko aurpegia. 11 eta erdi inguru jo daue bihar jaikixe, da normalien 13-14 hartzen onda, inazte baina. Edo Agirreren sakea, Eduardo Agirre. Berriz ere. Tantoa gorri 11 eta 9. Stabil fin, azken tanto hauetan, Iparragirre. Laburre sakia motxkatu da, aurrako tantu eskune Errebotetik. utzin dau. Ziklo batean sartu zaigu, botila. Bai, baina, bueno. Aterako da. Bai. Sakea. Ordoa, Iparragirre. Erki atzeratu indarrez. Ondo baino, Ongi gaina paretera, eta segurolak ezin. Bizi eman dio, amorruz. Iparragirrek eta Gorka segurolak. Txapapera bidali du, pilota. Bai, pauso bat aurra dau, pentsetan ez dakula gareti pasauko, eta gero rebotera plantau da, baina engantxa bitza eta bekotu oldura guta da. Pelota aldaketa. Teo Etxegarai eta Jon Iparragirrek. Ez da gide, pelota bardina ez da hona eta, Ez nahiz konturatu, egian berri du. berriz ere falta. Luze sakatzen nahi da. Bai. Luze baino gehiago, bueno, zazpiko kuadro ere erraz pasatzen da. Bai, alturi motza frontizan, eta ezagoten ez da, sakiai beti pizkat oitxurik gutxin dago, saki dela, nik bestok saki dela tantu hasten dana. Pizkat hor konzentrazioa lasai eta bizu pizkat jakinde zeitxe zauzan, saki oso garrantzitsu izaten data. Presak ez dira onak izaten. Ez. Inunez eta zesta puntan, eta gutxiago. Segurola, oso ondo, harrapatu du Iparragirrek. Agirre, atzera, aurrelariak eraman beharko du Teok, oso ondo. Atzera segurola. Leoteoa ikusten ari gara orain, Bai. Leoteoa, klasikoa. Horreta ezin izan du. Pelota zona, Bai, errebotera tximista dezala joan da, eta... Bai, aurrelarize pasau, goiz amarri joda frontizan, eta junda atzelarize pauso bat emun aurra sartzeko asmuaz, baina azkenin ganetik pasau du. Saiatu egin da, aurrelaria ere, Eduardo Agirre, baina zaila izaten da, hori. Sakea Teo Etxegaraik. Normabiak eta ongi aprobetxatu du abagunea. Eduardo Agirrek aztia izan da, jokaldi horretan. Bai, artisti da, ikusti honek zauten ez da, hain simela eta txibixe eta moten dago, baina kantxan badaki zer ditzen dagoen. Baita lasai ikusten zaio, patxadaz, jokatzen, aldarte honean mutila. Ez da, ustuntzin geldikoteko mutil bat, beti oso bizkorri bitzen da. Sakea Eduardo Agirrek. Iparragirrek atzera, eta ez batak eta ez besteak. Ez dute pilota harrapatu. 8. kuadroan saiatu da, Eduardo Agirre saskiratzen. Baina ez batak eta ez da bera aurrelariak ere. Atzelaria barkatu, Gorka segurolak. Bateok ez dakit, beran reazinoie emoten da ikututzala pelota hori, sakide sartza, Ze gatu da ikutu balau laitxe, Baina epaiek ez dago izan esan, eta besti epez, ez da egite. Ondo, harrapatu du, segurolak, eta atzeratu. Agirre, paretatik Teo. Berriz ere txokoan luze. Atzera. Eta txapapera. Ez du ongi engantxatu agian, hor Teok. Pizka luze, pelota atzezan marri luzertzen duzunin da soltete matzu beti engantxeta itzen da gutzu urrina samar. Beti pizkate bezu batute rebote hori da.
Eta azken tantoa jokatuko dute, set honetakoa. Uste Ondo. Agirrek, oso ongi, Iparragirre. Gora iur, ez. Ondo. Eta tantoa eta lehen setak horri, erori da Feliz. Bai, hor ez Nostra dubilia, bai. amaiken hausten da jundile, eta horri daue lau tanto diku bizkorri daue gorrixek, eta, bueno, hor kostaue busten dute barrure botata jundala, beran intensiñoi, barrure botata junda, baina, bueno, esker hormak kututza bizkat eta zabaldu dute, bizkat suertezko tantu izan da. Bueno, lehen seta joan zaigu, Agirre eta Segurolak 15, Etxegarai eta Iparragirrek 12, berdinketa asko izan dugu lehen set honetan. Eta azkenean, bueno, alde handiagatik ez da izan, oso alde murritza gatik irazi dute gorriek. Eta, bueno, final polita ikusten ari gana, gazte mailakoa. Bai, bueno, kinielan hortaz urten dauzta, ni usten dute danape tanto pillo bat egin dagoela, eta kiniela gogorra izan dela, así que, bueno, finala be hortaz idoi ez da. Ikusiko dugu biharren zetan, pizkat aldatzen den urdine bika reazio bat atatzera dauen, eta hirugarren zeta jokatzeko asmuaz. Bueno, lehen emisioa baino lehen komentatzen ibili gara, puntuak eta jasotzen dituzela partiduen ostean, txapelketa hauetan. Eta ikusten dugu, Teo Etxegarai sailkapenean oso ondo dabilela, bigarren postuan daukagu, Teo Etxegarai. Azken partiduetan puntu mordoxka lortu ditu. 38 punturekin bigarren sailkatua dago Teo Etxegarai. Eta hori, Olarroakoa. ondioke bi txapelketa jokatutxu hau hirugarrena. Hori da, oraindik ez ditu partidu guztiak jokatu. Ez, lau jokatu bitxu, eta ikusten duzu bigarren doie, da ondio bi jokatu bi txapelketa, da lau jokatu bitxu, así que imagina, gaurko egunen ondio sartzeko da, Durangoku, eta Durangoku, depende gaur zeitzen dauen, igual uko txustet, eurek irazi dago ez da, goizian? Goizian datuak pasatu dizkidate, oraintxe ez dauzkago eskura, helaraziko dizkizuegu, emaitza goizeko 11etan jokatu duten partiduak. 13 puntu. Eta beste, imagina, gitxi jota be, 16 punto, eta 18 ipintzen duzu, beste 16, imagina, zema dira, berrota Matematiketan enazazu hauzitan jarri. Berrota mala puntokin sartu litzake, eta ja lehenengo postuan piniko litzake, eta ondioi beste bat gatuko litzake. Jon Iparragirrek ere 3 txapelketa jokatu ditu, eta atzelarien sailkapenean 3. postuan ikusten du Mutrikuarra. 29 puntukin. 29 punturekin, 3 txapelketa jokatuta. Eta beste 13, berrota bi, eta beste 3 gaurko finala jokatzea itxi, berrota bostekin piniko litzake. Ondo, berrota bostekin be, ondo. Gehienak berrota zazpidokez, Dane Mandiola. Atzelari gorria ere bai, Gorka Segurola, Zumaiarra tartean, honek ere 3 txapelketa jokatu ditu, eta 26 punto ditu, 8. lekuan dago. Eta beste 15, gaurko txapelketa, horre baduize aurra ez da, azkenin matematika zemiko da, eta... Aurrera doaz. Claro, gaurko finala honek laureko finalea ondo. Ailegeta, tanto pillu da, ez da. Eta gu puntua azari ginela, puntua gora, puntua bera, hementxe ja bigarren setarekin hasi dira. Tantu gogorra jogatzen da bize, Oso gogorra lehena, gogotsu atera dira aldageletatik. Ondo. Bai. Iraman du Teoren aukerako pilota atzera. Zaila izango da hori, eraman, oso ondo eraman du. Hori haitxi duk ez da, Segurola. Teok zabalera, erra. Mutil horrek velozia ondizen motatza, bai errebesaz da bai eskumiaz, eta, kostetako pizka bai bat tantu amaitzia ez da, baina,
pelota asko veloziadekin mototza, eta, bueno... Barrenetik pentsatzen ariko da, Jesus, lehen setean eta... Bai, bueno... Ez du, asmatu eta... Oain badakize derri irasi bidaula hirugarren setan ema jokatu. Así que, bueno, beste plus bat ipinikotze ez da. Beste mentalidade batekin atera behar da. Hori. Lehen seta galduta gero... Opzioak nahi bali dituzte irabazteko, bigarren seta irabazi behar. Eta horrengoan utz. Teo Etxegaraik. Ba, ja bota dau errebotian eskumiaz, ez da, hiru lau bat pelota, bekot oldora, ni uste bizkat luz hartzen dauela. Eta bigor... Bai, ez du lehena partio honetan. Eskuturre nahiko gogor epitzen da hor bizkat flexionoa mizu soltiagoa bizkat. Eduardo Agirre. Sakean. Pasa. Luze sakatu du. Bai, neko behien jodau frontizan, baina indarraz emotza. Eta pasa indau, luze. Sake luze atera du Agirrek, beraz, tantoa urdin erori da. Etxegaraik aterako du sakea. Hore luze, eta erraz gainera, Bueno, ja beste indau, ni besto pizka kontrol, hori etxi dinotzu, sake oso garrantzitsu izaten da, eta ni uste pizkat mentalizaute zentrau midauela sakiaz, Jurten di sakia eta bizkat... Bizpairu sake luze atera ditu Teok, eta hori ere buruan bueltaka ibiliko zaio. Ja mendik gaurra erregalo egizin dagoen, Zeta honetan erregalo asko itxema dau, baizu zedeguzun, biharren zeta iruazti madu gorriziek, eure txapelketi, gaurko txapelketi, Durangoko txapelketi eurik enungo dagoen. Asi que kontuz ekibiko dau lehenengo da behin sakiaz. Da gero, bueno, ero jokatu miko da, baina lehenengo saki bentzete horre laute, zazpien bitxartin sartu bidau. Tanto urdin erori da, beste aukera bat izango du, komentatzen ari ginen hobetzeko, Teok, sakea, eta hau labur. Hau labur. Ez dago fin gaur, Teo, sakean, ez asmatzen ari. Ez. Luze atera ditu, iruz palau sake, eta labur ere bai, azkenengoa. Bai, bihurtu da, luze ataten daulako, eta hone frontizan bezamarri jodau, eta labur. Baina harrapatu du, deja da, oixo utzi du, Agirrek asmatu indio, eta honek gauza bera indu, eta tanto. Azti ibili da Eduardo Agirre. Bai. Polita tantoa. Polita luzea ez da izan, baina bistosoa bintzat, ikusteko. Hor gaina be horre duken inderraz, Teok horre dejada barik, oba da, fontizer dixen jo, inderraz, horre amarra, amaika, eskerrorma, atzela izaien kainketa bota, hori baino. Hori horta dejada botatzen mazu, eta atrapeten motzue, hori untxin dauna, tanto kontradizu. Eduardo saketik ja abiatuta zetorren eta asmatu egin dio gainera, Teori. Eta gauza bera egin dio ordeinetan Agirrek, eta tanto alortuz gainera. 5 eta 3 bigarren seta. Gorrien alde erori da lenda biziko seta, 15 eta 12. Eta bigarren honetan aurretik dira oraingoz gorriak, baina laugarren tantoa lortu dute urdinek eta bueno, oraindik ez dago ezer erabakita. Ez, lehenengo seta horretak jundiz da, beti pate hor jundi azkena arte, así que, bueno. Sakea, eta hau ere... Luze. Aukeran. Gehiegi. Ez que alturi hartzen dagoenean, gero muñeka nahiko solte joten da, hor bizkate bajatu miago. Alturi bai emon, baina bizkate... Beldurrez sakatzen ari da, ikusten ari gara beldurrez sakatzen ari dela luze edo motz. Hori da, eta txarra izaten hori, bizkaten rete masa sakiaz, adios. Eharra pelotaka da, Iparra Agirrerena. Seguro lakondo. Ez da harrapatu lehen da bizikoan, bigarrenean nola edo ala eman dio Gorka Segurolak, baina ez da iritsi. Berdera ez da iritsi, frontisera. Zumaiarraren pelotaka da. Hor da, pentsau, zenbat sake falta,
Egin dauen, igual, hiru itxule, da hondik tanto batera da, Oraindik ere, markagailuan 6 eta 5. 5 eta 6. Hobeto erranda. Ez, ondo. Agirre gatzera. Teok ezkerrez erabaki du. Hormabiak. Eta bazirudien harrapatu da zeukala Teok. Honek gazti dira eta hainka bizkorra gutxin dago eta reflejupo bai. Moten izan dago tanto ja inde dagoela, baina korrika junda bizkor da... Bai, ja bazirudien harrapatu da zeukala, baina gero saskitik atera zaio. Azken momentuan. Bai, Teo ikusten dana... Teo Etxegarairi. Ikusten dana da reboti bizkate faiu daukela hortxe, ez dago oso ondo rebotietan estabil, ondo, Eta Eduardo horre bota eskero horreurrien, baki, ezatutan azta baki jokatzen horrek. Aztia da, horrean, artista. Bai, da orduan kontuz ikibiko dau. Ondo Teo, bere burua lurrera botaz, paretean luze. Berriz ere Teo. Elegantziaz, atzera. Eharra pelotaka da. Ongi harrapatu du Iparragirrek. Berriz ere Hormamikoa. Gustatzen zaio mutil honi jokaldi hori. Bai, ondo manejatzen da. Usten dut eskertize dela, eta normalien eskertize dana oso ondo manejatzen da. Eskerraz, bai, kostabo behar reboti, eta artista da, batez hor aurrien harrapetan dagoenean tantu erratzitzen da. Bai, egin ditu, holako tanto sorta bat gaur. Eta gustatzen zaio jokaldi hori, Eduardo Agirreri. Beste tanto bat jokoan, 8 eta 5. Gorriak irabazten, bigarren seta. Eta ez du asmatu Iparragirre. Pilota hori saskiratzen. Bentaja hartu dago, Mausta. 9 eta 5. Seteko une garrantzitsua dau. Gorriek ies egin edo urdinek harrapatu. Momentu hori da, baina, bueno, oraingoz urdinek tantoa. Jon Iparragirrek para tanto eta galdutxu batzu, baina eskomiaz mina handu zintzen dago, horaz pelotiaz bizizamar da, eta esker hormito bete ma dago eskumiaz, tanto moruzka bat eitzen dabil da hilik, ondioik. Darrakin ematen dio. Bai, postura bastante ona duke, eta altura topeten dago frontizan da esker horma pitxe ma dago, mina handu zinlik, Sakea Teo Etxegaraik. Deja da Agirrek, iritsiko da, baina paretean sartu da. Ez du aukerarik izan. Estabil gustora, beran gustora estabil, sakiaz labur luze, da oin eskura tatza eta estabil. Morrazioz kaskoa kendu du mutilak. Estabil gustora keinu gari da, baina oraindik badago aukerarik urdinetzat. Iparragirre. Egarra pelotaka da. Segurola. Antxerditik atzera. Teo sartu da horrongi, eirez. Berriz ere Teo. Ona. Mutxo. Zer pelota sartu dagoen, Eta izan erratza hori. Bai, eta Teo ikusten zaio, tanto haibeste ritmo bat sartu nahi diola. Ikusten du markagailuan aurrera doazela Gorriak. Eta ez du harrapatu. Pena, lastima. Bai, tantu garrantzitsu izan dago. Garrantzitsua eta... Behatzitzu zazpire jun, amar da zazpire jun, 11-6, ba... Tanto bizia jokatzen ari zen Teo, bere partetik. Eta ezin izan du gero asmatu Iparragirre, sakea Eduardo Agirre. Eta gora,
Goiko Goltxoira. Bai, suabe botata junda barrure, baina gorei. Zazpi eta hamaika. Markagailuan. Gorriak aurretik baino hortxe daude, urdinak ere. Eta aukerak badituzte, segurola. Utzi egin dio Iparragirrek, Teori, Etxegarai, Gi. Ondo. Erki rebotetik bueltan Agirre. Eta ez du harrapatu. Ez du harrapatu Etxegaraik. Bai, hone tanteu amabitxe zazpi, eta urraua amaustera. Hiru tanto besterik ez, Bai, behar Gorriek. Da ikusten gainabe oso seguru da bizela Gorriek, eta Teo, nei, baina ezin. Juniako partidu, oseta. Segurola, atzera, garrez, harrapatu du Etxegaraik. Eta hortxe, Etxegarai pilota ona indartsua. Bai, da justo txula, arrimauta, eta, bueno, suertez leko honin otxarrin, ez da egiten zen, baina piloti jo dau, baina peligrosuten horre, atzeko horni hain urran oten danien, kontu zuiki bidez, egueltan donu joleike eta mineleike. Etxegarairen sakea, harrapatu da Agirrek. Biadura ikaragarria eman dio pilota horri. Segurola. Eta hor zail mugimendu zaila, arraroa egin du Etxegaraik. Bai, ez da kolokau errebotera, neko goitxi pasabako izide. Ez da kolokatzen ondo. Fronto hau ez da dana, hemen rebotetik kontu zueki bida. Askotan asko urteten da urrengo gitxi eta horren beti kontu zueki bizu. Kostatzen nahi zaio gaur errebotetik Etxegarairi. Bueltan pelota frontisera eramatea. 13 eta 8, bitanto besterik ez, behar Gorriek. Ondio gazti dira eta geldiro ikesten jungo di, ez da? Hori etxi da hemen. Baina ikusten dena da txapelketa osuen oso ondo da biela, hirugarren txapelketa eta hirugarren finala jokatzen dagoela, sosegatxik jokatzen da. Bai. Hori maila ona moten dagoelako. Arrazoia eman barritzut horretan, Feliz. Eta berriz ere huts. Amalau. 14 eta azken tantoa falta. Gorriek. Eta Gorka Segurolak partidu txukuna egin du, Agirre eta zitzein dugu artista, baina Segurola ere akatsu gutxi egin du. Segurola. Izenari hori egin dio gaur. Eta hori da, txapelketan ondo dabil pilota asko sartzen dau, eta hemen kontraizio pino pelota bat egizia sartzen badezu, usia garrantzitsu da. Agirre. Eta hortxe, huts egin du Segurolak. Oaintxe hitzein dugu Segurolataz. Eta ara akatxan nuen egin duen. Baina hori normala da, ez da ze pelota gatxa izen da sartzeko, sartu kriston peloti sartuko ban. Segunda korrika aurrera, aidera sartzeko asmuaz, baina peloti aurreko partien jodaue jaikixe eta korputza torriako horre pelota hori normalien ez di sartzen danien, kriston pelota sartu dago, baina Teo, hortxe, arkiz askiratu du Etxegaraik. Segurola. Galenti pasten dago. Epa. Ondo epini. Ezin izan du eta bigarren seta ere
Gorrien alde erori da, 15-9. Hori da. Bueno, ondo jokatu daue, oso zerixo jokatu daue gortxek. Eta, bueno, merezitxe ez da, nik uste da lehenengo zeta, urdine igual zozer gehitxua ileikela, baina azkenien gortxek irabazi daue eta biharrez eta erratza gaina bi. 15-9 irabazi daue eta ondo jokatu eta, bueno, zorion dumiko da eurek. Gorri, erori dira, zorionak lehenik da behin. Eskerrik asko. Bueno, ze alde arte, gaurko finala irabazi ostean, nola geratu zara? Ze sentsaziorekin? Bueno, hasieran pixa gorra, frontoia da askotan ez etorri, da, ez dakit. Ja partio erditik aurrea, erretxo gaudeu, gure jokua, erras, da gure modua. Ikusi zaitzu, azti ibili zarela, hor gustatzen zaitzu bipareta joko hori, eta hemen komentatu didate berez ezkertia zarela? Bai, arrazoi, ezkertia nahi askubila, ni ezkertia. Ezkertia, baino eskuinarekin. Bai, txikitatik erakutsi didate, eskubi ibili behar da, kiroltan, da beste ezin den. Bueno, eta nola ikusten ari zara zure burua, aurtengo txapelketa honetan? Bueno, hasieran pixa gorra, zesta ikutu gabe, da bain, erdikaldian ja temporada hasita, eharki bilga. Eta Gorka segurorakin zemuz, gustora? Hombre, Zumaia izan da, eharra. Bueno, zorionak Eduardo eta segi hola. Eskerrik asko. Bueno, zelako mentalidadi ez da, bueno, zelera esan dagoena, frontoietan desberdinak dira, eta hemen ez dago zarri jokatu, baina ikusten da, edozein frontoietan jokatu ezkero, ondo ibiltzen dela, ez da? Eta hori garrantzitsu da, Beran joku atatzen dau, frontodanetan, eta, bueno, garbi ata dauz, da. Eta esan dagoena segurola, hori da. Ondo jokatu daue bisiek, eta nahiko erratzi irabazi dago azkenien, lehenengo esan emoten hain erratzi irabaziko benik, ikusitxe, baina azkenien, eure pentsa da nik bestote erratza irabazi dagoela. Lehen da biziko finala Gorrien alde erori da, Eduardo Agirre eta Gorka segurolara Zumaiarrarentzat. Eta orain aprobetxatuz, Ezkurdi pilotalekuan gaudela Durangon, pilotaleku ederronetan, hemengo kluba eta hemengo frontoiaren inguruko bideotxo bat ikusiko dugu orain. Aste honetan ere Bizkaian jarraitzen dugu. Oraingoan Durango herrira etorri gara. Bertan, zestapuntak garrantzi handia izan du urte askoan. Lehen zegoen kluba desagertu ondoren, guraso talde batek Ezkurdi Jaialai zestapunta eskola sortu zuen 1999 urtean. Urte askoan, jokalari kopuru handia izan arren, azken urteetan kopurua nabarmen jetxi da. Hauek, Ezkurdi pilotalekuan jokatzen dute. Hoberena, kluba gertutik ezagutzea da. Gu hasi ginen 89 zen, 88 zen huelga bat egon zen Ameriketan, enpresa batek itxi eban laguntza klubai. Gu gila 89 zen, klub barritx egin guen, horre urtien 40 mutiko ibili ziren. Gaur dekau txikisek sortzitik 12 urtera sortzi, eta gero nausisek beste 5-6 etortzen diez. Oin neskape bai, neska bat dabil, eta ja badabil jokatzen txisterako topaketak eta kueten da, baina jokatzen. Guk hemen dekau martzitenetan eta eguenetan 5-etatik 9 arte. Eta gero, zapotuetan ero, jokatun gau, txapelketak. Pasau hastien uki hau finala San Faustoko torneue, oingo urtien izen da 34, eta jentie, jente asko egon zan.
gabiz danok bultze, haber, sexta punta barrido joeten da bere lekure, gauzak ez diez errezak, baina, bueno, engau aldaben egin gau. Durangoren kasuan, udalak garrantzi handia dauka. Izan ere, Xistera proiektuarekin elkarlanean aritzeko hitzarmena sinatu du Durangoko udaletxeak. Bueno, hortxe ikusi dugu Ezkurdi kirol elkarteko eta hemen egiten den lana, azaldu duen bideoan, eta, bueno, importantea izaten da, ez da? Horrelako, bueno, kirolak eta mantentzea, laguntza izatea ere, babes hori izatea ere importantea, ez da, Feliz? Oso garantzi utzeten da, normala da, ez da? Kirola oso importante mundu guztien izena, jaialai izenakin, eta mantenidu ez bakarrik. Nik usten dut geldiro, pausu gaurrera moten dauzela, eta, bueno, laguntzak bidala, eta, bueno, lehengo, ze esango txut, lehengo popularidadi o lehengo maila, jentia eta pelotarixek eta etortzen den barri do, ze, bueno, urte batzuetan niko jatxitxe, bajatute, ez da horren besteko zerik euten. Eta normala, ez da, bueno, parte bati, Ameriketa geruta Fontobidaz zatekotan lehen 14 gauzan, da aukeri zegoen Ameriketak uteko. Gaur egunean, nik usten dut gauzak berton imidie, eskolak eta udaletxik eta diputazioik eta, bueno, aldan patrozinadorik eta aldan danak lagundu, hau kirolau oso berezize. Edarra da kirolau. Bueno, berezize izen da, gaina bertoku Euskal Herriku, da Euskal Herriko izena mundu guztien egun dagoen, ez da, jaialai izenakin. Inolako dudik gabe. Eta ez hori bakarrik. Bertoko beti zato gauza bardine, gaina bertoko izenaki jenti jokatu dauna, herriko izena, ero ez esango txut, bat ez boizera, ez da, bakotxa beran abizenak, Euskal Herriko bentzet izenakin jokatu dauna, hemen, mundu guzti, eta zuke mundu guztien juten maza, jaialai beti zaten danien, Euskal Herriko dana. Berotzen ari dira, final hau jokatuko dutenak, helduen mailakoa, Gorriz Julen Iriondo eta Tibo Bask izango dira, eta Urdinez Iñaki Urriola Beitia eta Jon Mandiola. Bueno, zure inguruak gehienak, Feliz? Markinarrak, Jon Mandiola eta Iñaki Urriola Beitia. Eta berritxukoa, berriatuakoa, Julen Iriondo. Bueno, izetaz Etxebarriko da, baina berritxuko eskolako da. Berritxuko eskolako. Etxebarrikoa, errango dugu beraz, bestela gaizki hartuko dugu agian. Bueno, baki berak ez da, hori, bertako eskolako dela, eta gero, bueno, Jon Mandiola, hori loba da. Zure Joba? Bai. Orduan gaur favorito ahotsetik hitz egingo alduzu? Bueno, betxu, aurrerakoan berritxun jokatuan finala, ezaban hiruazi, baina kriston zeta jokatu ben. Ikusgarri jente guztize gustora gatu zen, telebistan emoben, baina emongo ben. Eta ikusi daguna, posik gatuko ziren, ze jokatu ben oso ona. Penagarri, zaukeri ukiben hiruazteko moduan bi etxik galduen azkenengo zeta, eta, bueno, baina jentia onzana, jente pilo bat onzan gainabe, fontoia beteta onzan, eta gustora, eta bigarren finala jarraian. Da, bueno, honek ikusiko da guzta, ze maila moten dauen. Markinen da sarri jokatu da Balkarraz, hori importanti izaten da, eta ikusiko gaur izelan moldatzen ez da. Kontradizio gogorra dugu ze, Iriondo txapelketa osuen, oso ondo dabil, oso ondo, eta Teo Bas bai, ez da. Iparraldeku da, eta gainabe oso ondo jokatzen dago. Tibo Bas, aipatu dugu,
bera Bidarteko eskolakoa, eta gaur Julen Iriondo Etxebarriarraren atzelari izango dugu. Eta, bueno, aurrean Markinako bikotea izango dute, helduen maila honetako finalean, entxe ikusten dugu irudietan, tipo baskori zen zuzena. Bai, bueno, pelotak, claro, lehenengo setik, lehenengo gazten mailan jogatu dauna, pelota beste pelota batzuk aldatu, ero, bueno, ero usa dugunez igual bi o hiru pelota, bueno, beste barri batzuk ekarri, eta ikusiko dugu ja hon, hasierako, ezta, lehen esan duen, ja, ze pelota konbenidan bakotxa, atako daue, eta gero, partidu zeta aurra jaunena, aldatuko daue, o jarraitzuko daue, o ondo torten badako, Sake Agorri, egokitu da bigarren partidu honetan, helduen mailako final honetan. Eta gero esan bidana, lehen esaten onain kirolo, baina sistera eitzen dauen lana da oso importantiz da, gaztiek, ze gaztik atabi daue, eta honde eskola danak alkartutegaz, eta ia gauzak ondo juten nien, ze lehenengo da behin, gazterik espadau jokatzen dauena kirolau, gero ez da, nausirik ez da, hau gaztetatik hasi bida, eta zenbat agizia azten dian, hobeto, eta? Eta hortxe, horre, erdi barkamena bezala eskatu du, entzadenez, tentzio gabe eginakoa. Preso hartu da ikusi dau Iñaki barru zamarrien dagoela, eta ez da izaten pelota barrixaz ormabiko hain ondo gotati, askotan bizka motela otena, eta marketa jutez agixea, eta askotan kanpora urteten dau, ero oso txarto botatezu, baina ondo gota dau. Sake hor. Iriondok. Eta tantoa, paretan luze. Jodu, Urriola Bitiak. Iñaki, bueno, on aurrien pasa bizkat, esan gutzut, irregularra izaten da, bera joku bizkat alegri danez, inoz gauzak batzuetan ondo urtetan dago eta beste batzuetan ez. Eta orduen, bueno, egune ondo daukenein, remata ditzen da bastante ondo aurrien, da urtetan maotza gauza, bueno, partidu hon bat ikusileik hau. Gauzak txarto urtetan motze, ez da emistoso urtengo, ez da. Baina, bueno, honik mi pestot kontradizio Julen Iriondo eta Teo Bask oso gogorra die, eta ezin otzela aukera ondirik emon, gauzak ondo enbiko dau horri irabazteko. Final ederra du gaur lau pilotaren aldetik, eta ea ala ateratzen den pilotarien osagaiak baditugu, pilotariak baditugu, ea partidua ere ona ateratzen den, sakea eta deja da. Sakea atera du Urriola Bitiak, eta Iriondo geztu barkatu, azti ibili da hor, azkar ibili da, deja da goxo utzi duenean. Lehen esaten hona, oso ondo dabil Julen, ez da, jokatzen, txapelketa osun. Eta, bueno, konfiantza hori hartu moten dago azkenean, eta ez txapelketan, ostontxime partiduk aztin da jokatzen dagoena, ondo dabil jokatzen. Eta hori garrantzitsu izaten da, konfiantza hori ikutsi onda da, ez da. Bai, konfiantza izatea, beti antzen baten da gainera kantxan, konfiantzaz dagoenean norbait. Bai, eta aparte igual askotan pelotari eskaz hau, bueno, fakultatak itxia daukena, izen arren, baina zeu sinesten mozu eta ondo jokatzen baza, askotan zu baino geixa jokatzen dagoenak, iruazitzazu, ze itxik, ze igual besti ez dauelako horrenbesteko konfiantzi, eta norbera dauke hori konfiantza hori, eta hori garrantzitsu zen da jokatzeko. Berriz ere saiatu da, hor dejadatxoa, baina zaio atera, urtziaz, Julen, Iriondori. Bai, Iñaki lehen bede jai botatza eta korrek egunda berta, eta egunda geixa justeta, justo txapaganien lata, eta hortxe ez dago asmo.
Pasa. Barruan, Luze. ez, luze izan da, luze izan da. Bai, lehenengo Ematen zuen barruan zela, Bai. ematen zuen, baina Ez, epai hor dago, bertan linea hori. bertan dago eta gu baino beki zorrotzagoa. Bai, da gaztia, bai. Zu, gaztiza, ondiek, baina. Ni baino zartxeago izango da, Bai. epailea. Seguramente, bai, segurazki. Bueno, denak hemen gazte gaude. Hori. Batzu zartxeago eta bestea gazteixiago. Ja, sarrik ez da, hone, heldute dauna. Heldua, hori. Hori. Beste tanto bat jokoan, 3 markagailuan, partidu hau ere berdinketekin hasi zaigu, lehendabiziko gazteen mailakoa bezala. Gogoratu Eduardo Agirre eta Gorka Segurola, Zumaiarrak izan direla irabazle gazteen mailako final honetan. Eta helduen mailan, partidu horrokatu ikusten ari gara hasiera honetan behintzat. Gutxo. Paretean pegatuta zijoa, baina... Hori bai, barrura. Hori bai, eta barrura. Eta hor, postura zaila zuen hori. Bai, bihurreta sartu dau. Beso hutsean. Bai, karo, atzeko hormi urran dagoela bizu, bizkaizko bat sartu dau, ze baki utzitxema da guelta etortema arpeixen, numaitxe jolikera. Eta hori bale izemazan metro bi aurrera, esku nagikoa, baina ja atzeko horma, urratzen zau zenin bihurre moten da atzeko hormik. Sartu eran, ze baki sartzen espozu gueltan etorrilekela pelota hori. Ez dut ikusten horma eta kalkulatzea ere zaila, askotan. Hortxe beste tanto bat jokoan, eta orain horma biak, indartxu. Ikusi indio, Urriola Beitiak. Atzetik, erra. Urriola Beitiak aukera. Atzeratu du. Bask ondo. Moztu eta harrapatu du. Erra. Aze pelota harrapatu duen, Iriondok. Urriola Beitia. Ondo Bask. Aukerakoa Iriondok. Zera, luze. Ondo eraman du. Eta txapapera. Hor ez da, dipetzito tetorriako zela lau bost gauza burure, da azkenean toldora bota. Artu eskomia sartu daunein, pentsatu, bueno, ormabiko botako, tzabarro botako, atzera botako. Ja, askota paezna, ez da, burutik etortatzu hain aukera asko duguzu hor aurrien hartute. Aukera asko zituen. Eta burure etortatzu lau bost gauza, da azkenean ebitxezu, enbidaztezune, toldure bota. Eta alaxe gertatu zaio, Julen Iriondorri. Tanto honetan ere, 4 markagailuan. Harrapatu Iriondok, horma biak eta tanto eharra. Bai, sakik etzen espotza, ja, nire usten dut lau sak sartuntza zela, eta 3 tanto itxut, bat beko toldure bota dau. Kontuz ikubiko dau, Iñakik saki etaten, Sakea ederki aprobetxatu du. Sake buelta. Urriola... Markatu, Iriondok. Eta tanto edarra indu horma biak. Sakean Iriondo. Erki Mandiola. Ondo. Ezkerra eta Julenik eta... Hor bazidurien, harrapatua zeukala, baina... Bai, Ies egin dio. Bai, betiko usta, pelota erretzak, tortatzu burure gotxean bole, petzekoan kostaue botati, Iñaki barrune onda, eta hortik kostaue ondo ikustezu, ja, pelotari beste kontraizu barrundaz, da hor ikutzen motza eskerreko hormi kostauaz, tanto etxiko aukeri ukideu, eta hori pentsetan barik. Eta deja da, berriz ere, sake bueltan Iriondo, egin ditu, ja pare bat horrelakoak. Eta asmatzen nahi da. Bai, kentzen espotza, Juleni saki txartu bideu. Lehenengo esatuena, garrantzitsua saki asazten da partidu, tantue. Da orduen, saki garrantzitsu mida, kendu mida, eta gero jokatu. Sake agorri, Iriondo 6 eta 5 markagailuan. Iriondo
Eta Tibo Bask dira aurretik. Eta Bask, bera, bai, abiadura antzetorren. Bai, da ez da hori, abiadura bagari, eta esker horman ikutzen, hori ez dizen erretza hori sartzen. Egarra hori ere. Zera... Partidu gogorra jogatzen daz, Bai, hasiera gorra. Gero aparte, bueno, ikusten da, ezta, beste maila bat dagoela, pelotan, hemen, ja, urtik badoize jokatzen, eta hor, bipareta egingo zuelakoan zabalaldera joan da, bai, Urriola baitia. Bai, baina barrure junda. Eta barruan geratu da, kantxa erdian egin du botea. Eta tantoa gorri, erori da. Bai, zagoten azta, gauzak ondo urte betze urdinei gorri xeiru azteko, oso ondo jokatzen da, aparte ondo jokatzen da bize, eta orduen gauzak ondo emiko da. Garbize deja da, eta ez da iritsi hiri ondo. Jokaldi hori asko ikusten ari gara, partido honetan. Bai bata eta bai besteari aurrelari gustatzen zaie, jokaldi hori, antza denez. Bai, aierri, zuzeni junda berta, baina jaikixe ez dagoen bera pentsa du, txigixe, laburra indago jaikixe, bai. Da ez da llegau. Ez da iritsi. Julen hiri ondo. 7 eta 6. Sake Urriola baitiak, Markinarrak. Ordainaki. Kanpora. Kontrakantxara zuzenean. Bai, Arrimo biako eta solta dutza eta kanpora. 8 eta 6. Eta bai, Felixek ongi erraun bezala partidu borrokatu ikusten ari gara. Eta lehen aipatu du kirola tradizionala eta kirola importantea, baina kirola aparte ere arteare bada, Felix? Nola, saskiratze horiek eta jokaldi horiek eta artea bada. Gauza esango zut, guk Ameriketa bizaua zuten ginen, karo. Eta gure bizaue zat de artistas. Artistas? Bai. Kirol moduen badik, ginen bizau de artistas egutzen duen hori. Ara. Bai, pentsau, hori gaitxik, artista, horientzako, arte bazan, hau kirola. Noski. Artista, estatu batuetan artista, eta hemen ere bai, artista, Feliz. Hemen artista. Denetan artista. Sakea Urriola bitia, garrapatu du airez hiri ondok eta atzeratu. Bask. Mandiolak indartxu. Gorputza eharrekoa dira, lauak. Bai, sasoie eta zein dutzen di. Ezinbestekoa. Horrelako kiroletan eta hor... Boten du, Kontrakantxako txapa ikutu du, antza denez. Bai, eta bere ala erori da. Ikusi da Iñaki barruan dagoela eta Ormabiku bota dau errebesaz, batzuk bakiz, baina ondo urtetik, botatik gauza bada eta ondo urtetik beste bat. Bota du, zai batera. Ondo, jaketutza betzet. Bai. Eta... Ba, eskatutza honek, da besti garo, zestu ipini dagoenin bizkat galdu indau pelota. Deia darregarra entzun da, frontoian. Baina, zira ulertu. Iñakik horago gauzutan kontu zuki bidau eskatutzan atzelari xe lain bidau. Normalmente atzelari xe da partidu eruten dagoena, zatzetik beti horretu ikusten da horretik baino. Ikuspegia hobea. Bask. Zera... Ondo, harrapatu du, Mandiolak. Moztu, Urriola bitiak harrapatu, jokoan luze. Agarra pelotaka da. Eta... Ez ote zen urruti xamar jokaldi hori egiteko? Bueno, eske preso ikusi dau. Normalmente hor aurrelariziek ezin dau kruzau ikustizu. Barrun gatu da. Ondo bota balau. Bat tanto etxeko eukeri uki dau.
baina hori haitxe, aprobetxau, ze besti zabaliak mazama, igual mostu ingo ban, o zera? Garbi ikusi du, preso harrapatu du, Felixek ongi erran bezala. Iñaki Urriola baitia, baina ez du asmatu bipareta hori onaera eramaten Julen Iriondok, eta txapapera joan zaio Etxebarriko aurrelariari. Bai, bueno, tanto itxiko aukeri ukideu, baina ondo botabi da, askotan aukerak aprobetxetai ona izaten da, baina aprobetxau, toldure bota, ero kanpora bota, kontuz ukibida hor. Bederatzina markagailuan. Horrezkatu egin dio Urriola baitiak. Ikusi du, Giraman. Iriondo gatzera. Dio la pelota gadarra. Eta hor Iriondo saiatu da. Bueno. Baskere, trabatik entzen saiatu da momentu batean. Bai, hor basket eskatutza, bera petxartu ez da duki, Julenek ez da duki hain txarto, baina basket saltza, horre pelotok laiztezun hori nauke ondo ikiot eta tranquil. Eta ies egin dio. Hor, pelotak Urriola baitiari. Bai, horrek, ja tanto honetan amarra mamaosta ja bertan urrandaz da horre pelotu sartu minutzen, erregalo gitxi mida mendik aurra gaina. Hasieran, beti tanto tontu guten di, baina oina mendik aurra tanto danak asko balizu dabe. Amarna markagailuan eta gogoratu setetara jokatzen ari dira. 15 tantotara eta gertu daude. Bai bat eta zein bestea, gorria eta urdina. Iriondo. Zera, egarki harrapatu du Mandiolak. Eharra hori, jauzita guzti, polita. Eta mozket, eta ez, astima. Usten dut aile gau inala, lehenengo petzago eta jaikibira aile doala, baina ez, jaikibata aile gau da, baina, lastima. Bai, ez da izen erratzagatzeko pelota hori, baina, Tanto de harra jokatu duela ere Jo Mandiolak, pelota zailak saskiratu ditu. Bai, da, jaikibata aile da, baina berandu, aile gau bai, baina forzaute. Berandu eta ez da balekoa izan. Iriondo, sakera. Partido politxo jokatzen da, kompetitu da. Eta, ia. Ea, noren alde erortzen den lehen set hau, borrokatua doa. Eta partido edarra 15-era, oraingoz gorria gaurretik, baina ez dago ezer erabakita. Horra rapatu du Urriola baitiak. Gora, ez. Ez, barruan izan da azkenean. Iriondo. Sale. Eta gorputzea etorri zaio pixkat. Bai. Baina alare gauza zaila egiten saiatu da. Zaila zuen hori. Jon Mandiolak. Bai, arrebeskure pantau da kostauaz rebotietako modun azkenein efektu barruri dutza eta gana etorriako peloti, baina Hortxe, bi tanturen abantaila lortu dute orain gorriek. Eta 15. tanto horretara gertuago daude. Gero eta gertuago aurrera doa lehen set hau eta set ederra ikusten ari garena. Julen Iriondo, sakera. Ez, gainame pelotarixek, maia honeko pelotarixek dit. Iriondo, atzera, errebotetik bueltan edarki Mandio, baina Bai, zestu Mandiolak ezin. Hori pizkat flexiono da, eskumia sartzen da nini pelota hori pizkat bere lagundu miako pelotia flexionetan. Gogorri pitxe modezu, ontxe pasabakona. Eta askotan itxina joanek peloti zestu pini gogor, pizkat hor flexiono da.
Eskumuturreko jokoa. Hori. Urriola Beitia, rebotetik bueltan, jaso, Tibo Bask. Zera. Urriola Beitia, jauzi, eharra. Txinaki, atzera. Hor zabal aldera, baina ez du harrapatu Urriola Beitiak, pelota. Bueno, ez da izen, igual bera intesi barrure botatik hunda, baina ezker hormi kolpeotza, eta, bueno, Iñakiko hori alegindu da sartzen, baina hor ez da erretza, hor jaikixe hain urran korputzan, hain urran etxin dagoenin, ez da izaten erretza pelota hori sartzen. Baina gorrixe ikusten da, ritmo handuxe ipintzen abizela, eta 14 eta 10. Azken sakea set honetan gorrientzat. Ondiola, Ondartxu, ona. eta ez du harrapatu Tibo Baskek. Bai, bizien erdire botatza, da hori peloti oso meritxoko tantu izen da. Maika eta 14. Ez dizen lamon setau galdute. Zan, ritmu jarretxu izela, ze netxe galdu, biharren setin hori ritmu hori. Ze askotan pasatzen da, ikusten madezu lehenengo seta hau galdute duket. Eta galtzen mozu, ritmu lahaten mozu, gero biharren setak kosta itxen ozta behartzen. Claro. Eta midana da jarretxu, netxe tanto galdu, jarretxu. Alba da, iruazi, baina jarretxu. Ritmu hori ez galdu. Ritmo bizian ari dira benetan, partio honetan. Eta hortxe, ies egin dio. Eta lehen setak gorri, erori egin da, Julen Iriondo eta Tibo Baskentzat. 15 eta 11, nagusitu dira lehen set honetan. Bigarren seta jokatuko dute atxeen alditxo baten ondoren. Gaurko pilotariek, helduen mailako finalean. Bai, ikusten da, ez da. Ezagutena, gorritxe iruazteko, asko gauzak ondo enbidago urdinek. Ze gorritxek bisek oso ondo da bisek jokatzen. Eta pareja gorra itxen dago. Así que, bueno, ikusiko dugu biharren setien, zozer aldatzen bada, ero bestiek igule lehenengo zeta iruaziran bizkate jazten bada, ritmo hori jatzen badaue, eta urdine, euren joku bat aten dauen. Intentsitatea ez galtzea importantea da, Felixek erran moduan. Eta bigarren set honetan ere intentsitate berarekin jarraitzen badute behintzat, lau pilotariek, partidu bigarren seta ere ederra ikusteko aukera izango dugu. Eta, bueno, baduzu urte batzuk txapelketak eta danak horre lauro jogatzen dauzenak. Eta orduan badagize da final bat jogatzie, eta batez be iruazti, batzuk galduko dabe, beste batzuk iruaziko dabe, baina, bueno, sasoi dauke bizkate demostretako bakotxa zemate daño jogatzen dauen. Tibo Bask, gaurko zelari gorria, lehen aipatutako sailkapenean, puntuen sailkapenean pexamarri ikusten dugu. Bi txapelketa besterik ez ditu jokatu Tibo Baskek, eta 9 punturekin ikusten dugu atzelaria Tibo Bask. 9 puntu. Bueno, 9 gaur etxe madugu 20, 29. Da, irugarren ezingo letzake. Bueno, beste aukera badauke, beste 20 basatzen badau, berrota beratzi, baina, bueno, hori ikusten da, bueno, askotan igual egun danazti bardinek, igual fontoie bedezberdinek, eta, bueno, askotan hori pasten da, fonto bat gustora ez duzu jokatzen, igual, sorteu zeten dan, aurrelari zepe, igual ez dako tokau beran gustoku, bueno, hori askotan pizkat izaten da suertie, eta gero joku, ez da, eta fontoie, bai. Aurrelarietan berriz Julen Iriondo goran daukagu, sailkatuta 3. postuan du aurrelaria.
lehen postuan Antxon Alberdi dugu eta bigarren Ekaitz Mendizabal puntu gehienekin, hori jokatu dituzte txapelketa gehien gainera. Eta Telmo Manterola Zumaiarrare hor dugu laugarren postuan puntu aurrelariak. Bai, gero azkenian esaten dago batzuk suerti izaten dana kinielak eta hori, baina bai, suerti pizkat bida. Baina azkenian, txapelketa azkenian, onenak aieten dira, hor zuk esan dezun pelotari danak urte osoan ez bakarrik Zisterako txapelketan urte osoan ondo ibitzen dira. Maila honean ari dira. Hori da. Eta hemen jokoak ez du engainatzen, erakusten dutena. Hori da dagoena. Eta askotan puntuak zenbaki hutsa izaten da, baina kantxan ere maila erakuste dute. Bai, hori da, igual batzuei gustora igual partidua jogatzen dago, beste batzuk kinele gustakoek, bueno, eta demostrauleike igual hobetu abiliko da partiduetan, kiniletan, baina azkenean pelotari maila moten dagoena autosuan partiduetan kiniletan ondo bitzen ala. Bigarren zeta hasi da 2 eta bat, jokoan orain bina. Bai, arrimote, Rimatuta joan zaio eta Tibo Baskek ezin saskiratu. Bai, lehenengo zeta eta hori nire usten du igual bigarren utz modoku utzen nina nauke kontauko, ze arrimo biako oso arrimote junda eta motz, hori motz, labur. Bai, eta orduan nik enake kontauko utz moduen, baina kontenten mau nik usten du igual biharna, irugarna dala, zet danien, hasi que oso utz gitxi eitzen dabil. Pelota asko sartzen eta bai errebesaz eta bai eskumiaz, batez berrebesaz atzera botaten oso ondo. Sake laburra atera du Iñaki Urriolabitiak eta tantoa oparitu egin diete gorriei. Azken finean oparia da, labur oluze jotzea kasu honetan. Eta ez daude opariak emateko lehen zeta galduta gero urdinak, baina partida beharra egiten ari da, Bai, partido ona jogatzen da. Los pelotari oso ondo da bize, urte osoan, así que demostra mi dago ezta. Da sasoi duko itxe demostretako, Eta Zisterako txapelketi oso garrantzitsu eruntzako ze, bueno, azkenin pelotari onena jogatzen daz, klubako txeteko pelotari onena jogatzen daz, así que niko dago demostrau, zein dan urteko onena, ezta? Txapelketa mentzet onena. Izari polita izaten da, hori ere, irabazten duen antza behintzat. Ongi etortzen zaio, ongi hartzen du, eta horea da. Hamaike txapelketa jokatu, hainbeste pelotari partizipau, eta txapelketi iruazti, hori zoze signifikau bat dugu, ezta? Polita da hori. Benetan, pilotariaren zabaita. Beste tanto bat jokoan 4 eta 2. Urriolabeitiak eman. Eta Tibo Bask indartxu horreta. Errotetik gertu zen Mandiola, saskiratu du baina atera intzaio. Pelota zona izen da, errebesaz, beloziei motza, esker horman, atzeko hormi justo txula ezin dago pelota hori laga, sartu inbideo derri hor, txula zoian. Eta, bueno, sartu maman, ez bezango ze pelota sartu dauen, baina utzein dauena, esan da, utzein dau. Ez, nik ustot pelota hori, ez da izin erretza, eta, bueno, alegindu da, baina ez dago eukere euki sartzeko. 5 eta 2. Gorriak nagusi. Urriolabeitia hor. Hone, engantxa bitza, kontuz egin Mabiak, bertan da Urriolabeitia. Moztu eta eharra, tantoa, eharra mozketa. Urriolabeitiarena. Bueno, hondik magusta bada, hondik 5 da 3, aprobetxetzen dauen pelota aldaketa bardinaz da bizen jogatzen. Baina euren aukerak aprobetxaute huelta mototzen. Urriolabeitian sakea, harrapatu baitez, eta goxo. Hori ez. Ez du harrapatuko, goxo utzi du Julen Iriondok.
bentaja hori deuke, eta sakiai ez dago ondo bata. Kontuz ikibideo sakiaz, lehenengo setin azkenengo saki politxo eta dau, kendu jutza. Baina Juleni eskura eta motza, arra horrien bak izan amaitxu, da kontuz ikibideo, Nebo dau zetau, buelta amon. Entzat saki kendu. 6-3, jokoan bigarren set hau, helduen mailako finalean, Durangoko Ezkurdi Jai Alai pilotaleku edarra honetan. Sakean Julen Iriondo. Bai, da azkeri jentetxu etorri da, jente pilo etorri da. Bildu da jendea, armailak bueno, nahiko beteta ikusten ditugu. Bai, askotan izaten da, gaur larun bat eta jentie bazkaltzen, berandu bazkaltzen da. Luze jot dute, bazkari askok agian. Bai, sobremesa, kafie eta, jentie etxetik urteteko, gero aparte giru ez da udan moduan giru hona itxen dauen. Udazkenean sartu da garaia eta gaur ez du aurreko asteetan bezain bero egiten, baina giro dago Ezkurdi pilotalekuan. Urriola bitiak. Goido iritsi da, Zosta. Earki kolakotatzen Mandiola, eta hori bai ez denula espero. Bai, pentsa otatzera gotako dauela, baina Ormabiko, eta ondo urtetza, bota behin dau perfecto. Hori bai ez denula espero, eta abiadura nion da, Bai, da ikusiko dugu errepikapenean. Emote bane kanpora zoila, baina frontize jodauenean oso barrure jodau, esker hormi asko jodau, da emote bane kanpora urtengo bala, baina. Ematen du nahi eta induela gainera, Eta deja da. Iriondo. Hor sakik etzen espotza ezin dau izarrek. Zentrau bideu sakiaz, Julen ez dutza parkatu gorra hartzen badau. Egin dizkio, jada batzuk, Julen Iriondo gaurko partidan, bikote urdinari horrelakoak, eta ateratzen nahi zaio Julen Iriondo hori azti. Bai, eta lehenengo zetailu azitxedaz gaina be, eta konfiantza gehiagorekin. Hori da. Zera Iriondok paretean sartzen ari zen, baina ondo, Mandiola. Eta hortxe. Ez dakit, eskumiaz hori erremesaz hobetu bidau, ez da izia gaitxik eskumia, neko bane igual beste Ormabikoa bota urten hitza. Ez errebesaz gunda. Atera intzaio, bai. Ezker Ormatik, segunda errebesaz, baina azkenengo momentun Ezker Ormikutu daunin zabale eitzat eskumia gunda sartza. Intentzioa ikusi zaio. Bai, ni pentsa dut eskumia gundala pelota hori, baina ezkeba errebesaz gunda ondo gunda, baina azkenengo momentuan Ezker Ormiko daunean urten indau Ezker Ormatik eta zaiatu eskumia sartza. Ona. Urriola beitiak eman, baina batu du Baskek. Berriz ere, moztu. Ongi Bask. Harrapatu du. Hor, justu, ona izan da. Bera ez da pentsau, berak egin dauen gestua pentsau. Bai. Pentsa dabe gorrixik jodaula, baina keba, nitzeko... Barruan izan da. Barruan izan da, bai. Bai, nik ere... Da epai antzako, bai. Barruan izan dela intxatzen dut. Bueno, ez du da biz, ez da? Horrek iru tanto hortxe, saki kenduko balau, venga. 8 eta 5. 5 eta 8. Urriola beitia. Berriz ere ziok sakia kendu. Kanpora. Kanpora, bidali du Iriondok. Bai, egun ez dago asertau, baina... Ez zaio sakeak entzenari. Ez dut zakentzen, nakendu mitza, ni badau sos zerrei mentzet, Gaina, bentaja gorrixi deuke tanto bi, hiru tanto kuitsue, hau utzin dauelako, baina... Ia. Hortxe da, Urriola beitia sakean. Ona. Sake ona. Barruan izan da. Baskek. Eta harra, Mandiola. Eta hori ere barruan. Bai. Doi.
Hoi ere doi. Marrua libratuz, goiak libratuz. Eta Iriondo saiatu da hor, baina zulortu, asmatu. Ez, junda, eskatutza ontxe be, atzelariziek beti da pinitxe, ikusten da, peloti ondo jarraitzu dau, eta ez da, berak sartzeko, ero atzelarizi elateko modu nahi ondan, korrik junda bera, eta ez da haikak ipini bari. Bask, antzera, aretatik Mandiola. Garra pelotaka. Erroetetik bueltan Iriondo. Hori ere harra. Garrapatu hori. Moztu. Eta tanto. Bigarren botean jasu du Urriola Beitiak. 9-7. Gorriak aurretik. Bai, horzteit, niko suabe bota da jonek, ez da, jaiki seitziko oro, baina hor emonin betza pelotia ezin dago hori. Julenek hor aurri gainabe ondo topeten da pelotit. Bueno, deskantzo txiki bat, ritmo gogorra jogatzen da. Bai, final gogorra jogatzen ari dira. Bai, eta gero biharrez eta erabakixe da, urdinentzako eta, bueno, tentsio hori da bize. Momentu importantea da, 9-7, 10 tantu inguruan, askotan erabakitzen da aseta. Bai, eta honen tanto da nahi balizuk usaten dik, zer gero eta urraua da izan mamusta eta urdinek kontuzek, gamendik aurra gainabe, tantuk balizua onduzek daue. Tantoek balioa handia dute bai. 9-7, Julen Iriondo eta Tibo Bask. Gorri, bikote gorria aurretik lehen seta ere irabazi egin dute. Eta bigarren honetan bide beretik doaz oraingoz, baina 9-7 oraindik ez dago ezer erabakita. Bi tanto ez da asko. Hortxe da. Mandiola. Loteka da harra Mandio. Tibo Bask. Bizere Mandiola. Ongi. Tibo. Erkillon, Iriondo orain. Luze. Nota motela, Bai. Ezin dago rebotera llegau. Baten du... Susku dala. Bai, pixua daukala honek. Besteak baino gehiago. Bueno, askotan peloti hori igual lepo asko geldi goten da, potru barruko hotza goten da, eta kosta itzen da, pelota batzuk kosta itzen di berotzi, Emoten dago oso motela, Eta, bueno... Kostatzen ari zaie, Kostatzen ari zaie, Justen da, motelagoa dela. Eta, erra, tantoa. Bai, pelota honaz gainabe, lehen pelota bizia zebide, nik uste dute gorri dio pelota motela, askoz hobetu da bizela. Teo Baske errebeza oso ona duke, eta atzera ondo botatzen dago. Eta hormit topeten dago ni, Iñakik etorri bidea 11-12 reboti eta hortik aurrelarixe kentzi kontrarizu, ez da erretza. Eta Julenek anaurri hartzen dago ni, ez da parkatzen, tantu erretza izen dago, eta horren kontuzuk ibideko dago. 15 eta 11 nagusitu dira Iriondo eta Bask lehen setean. Urriola Beitia eta Mandiolari. Eta finala irabazteko gertuago daude. Gorriak. Indi Bask. Utzi Indio. Mandiolak. Urriola Beitiari jaso. Eta... Aietan, ez? Goxo, baziru dien, agian iritsiko zela. Bai, baina jaiki itxiz, motela zatu, pelota motela da, eta jaiki zein dagoenein ez dago bapein. Korrik zuzenik junda Iñaki, baina hori ikusiko da. Ikustu du goxo utzi du Iriondok. Eta biharren jaiki zeba bertan egin dago, korrik egun dago. Hirugarren mailan erreixa horretan egin dago. Joan da Urriola Beitia, baina ezin izan du harrapatu. Iriondoren dejada goxo ura.
Sakea Iriondok gauza bera indi Urriola baitiak. Deja da goxo, baina harrapatu du Iriondok eta atzera. Mandiola. Ona. Ongi. Horregatu egin da Bask, baina harrapatu du. Erki, Mandiola. Harrapatu du pilota hori. Hor Baskek dejada egin du eta ez da iritsi. Urriola baitia. Ba, ailega huin da, baina ez da usartu. Korrike, baina engaina huin dau, Artino Rebsa semote ban atzera utata doela, korrik egun da bitxu. Ailega huin da, haiki bat justuen baina ez da asma usartzi. Bueno, gorri ikusten da. 17 ematen du partidak iese ingo diela urdinei. Bai, bigarren set honetan. Pentsau, pelota motelaz gaina be erretza, Justu endaren goiko zaran. Libratu egin du, eta txapara! Txapara! Bai, pilotaka da hori, Julen Iriondok. Nik usten dute txapaganien barrure ormabiko urtotza, baina barrure da eta junda rebota hori, baina. Beste pilota bat aterako dute. Bai, nik usten dute lehen jokatu dauna eurek jokatzen ondana, ez da ipak, eurena o gorrixen aldeelen bat dauna, gero gorrixen pelota barrexeta daue, bat ze pelota bat apurtu ina, da hone pa bizitxua, niko daue. Mandiola. Zabalean Iriondo. Arki bildu du pilota. Eta kanpora. Kanpora ion da. Pilotaka da hori. Eta tantoa gorri 13 eta 8. Bi tanto, besterik ez dituzte behar. Julen Iriondok eta Tibo Baskek. Helduen mailako final hau irabazteko. Sakea Iriondok. Mandiola. Goiak libratuz. Gertu ibili da, baina Iriondo deja da, eta tanto. Ondo, ikusten ez da pelota barrixaz, lehen dutetik atabu egin gorrixek asko ez Iriondok pelota asko hartzen dagoen aurrien eta gero ondo maitzen dago, tantu errazitzen dago. Tanto bakarrera daude Iriondo eta Bask. Txalo zaparra da azken sakea. Egingo du Iriondok. Zera du sakea. Mandiolak indartxu. Errebotetik bueltan Iriondok. Jaso. Jo Mandiola. Hortxe, errebotean sartu da, bueltan Urriola baitia. Iriondok harrapatu du, Ormabiak, eta tanto. Oso ondo. Tanto, eta partida Iriondo eta Baskentzat. Bai, ikusten dena da konfiantza guztizaz jogatzen da bizela, bai aurrela arixe eta bai atzela arixe. Eta han aurrin Julenek hartzen dagoenien, ondo amaitzen dagoela, ikusten da aukerak aprobetxau itzen dagoela, eta oso ondo da bizela. Eta Teo Bas, pelota oso jitsi galdu da, uste batero bi pelota galdu da, bakarrik partido set bisetan, eta ikusten dana konfiantza guztikin jokatzen da bizela, ez da? Eta, bueno, demostretan da urte osoan ondo da bizela jokatzen, eta gorko setetan partidutan gustora da bizela. Bueno, eta hemen ditut bi irabazleak, Julen Iriondo eta Tibo Bask, zorionak lehenik da behin, felicidades, enhorabuena. Bai, eskerrik asko. Bueno, eta zer moduz joan da partida? Partida gogorra ikusi dugu, eta, bueno, zuek nola ikusi duzue?
Bai, partido gogorra jogatu. Da, peloteu asko indau, pelota bizitxez da jonek atzetik eskumiaz mine itxen alegintzen izen da. Baina hau baskebe ondo bili da utzi hitze gogor, da ondo. Bueno, Thibaut, tú también te hemos visto muy bien. A veces hemos visto que has metido la pelota espectacularmente en la cesta. Y es un arte y eres un artista. Hemos visto que has hecho un muy buen partido. Muchas gracias, sí, estoy muy bien, muy preparado físicamente y con un delantero como Julen yo sé que es la partida muy fácil porque es un gran jugador y hace todo muy bien. Y bueno, ¿qué tal te ves este año en el campeonato, en los partidos que estás jugando? ¿Qué tal? Sí, es hay buenas partidas y creo que es importante de jugar contra todos y prefiero jugar con ese. Aurkariak, Urriola Beitia eta Mandiola, gertukoak zuretzat, baina aurten partida zuretzako. Bai. Bueno, hori suerti begizeten da ez. Gaur irabazio, ondo jogatu eule pentsetonik. Eulepe ondo ibili, baina, bueno, bakotxa guztatzu egin duz bat abestie, da azkenien suerti behaldeik gu, da ondo. Erki, eskerrik asko eta segi hola bikote. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoa amaitxu da ja. Partido politxe ikusi hau, azkenin ikusi da gortxiek hobeto jogatu dauela eta serizua jogatu dauela eta ondo da bizela, eta hone zengo zau, Julen esan dagoen ezta, urrengo beste egun baten esango da, eta hon urdinepe ikusiko daue ze fallo ero zer zein dauen gaur, galtzeko partidu hori. Nik usten dut, euren fallo baino nik usten dut gorrixiek askoz bobetua jokatu dagoela eta maila alto emon dagoela. Bueno, eta sari banaketei ekingo diete, gaurko partiduan, mentxe ikusten dugu, Durangoko Ezkurdi Jaialai Eskolako haurrak ere tartean hemen, pasilloa egingo dietela gaurko pilotariei, merezita daukate, bi partidu nik uste politak eta edarrak ikusi ditugula, bigarrena bereziki nivel altukoa izan dugu Ezkurdi Jaialai, Durangoko Ezkurdi Jaialai pilotalekuan, eta gogoratu lehen partida, Eduardo Agirre eta Gorka Segurolak eraman dute, Teo Etxegarai eta Jon Iparragirreren kontra, eta bigarrena ere, gorrien alde erori da Julen Iriondo eta Thibaut Bask, Iñaki Urriola Beitia eta Jon Mandiolaren aurka. Bai, ez da, Gaztik eta ondio Gaztik, ikusiko dauen nausisepe eurek zelan, zan mejoretan dan urtetik urta, mejoretan jungo die, eta oso garrantzitsu zeten da Gaztipe ikusti nausitxu hauek zelan jokatzen dauen, ez da? Eurepe petxetan, amendik urte batzu eta, niote horretxe modun jogatu, bentzat helburu bat ikusi, pelotan mejoretako. Hementxe ditugu, lehen partidako galtzaileak ez du errango, baina azpitxapeldunak errango dugu. Eta Teo Etxegarai eta Jon Iparragirre, beren saria jasotzera atera dira, kantxe erdira, saskia beteta daukate, hortxe ikusten dugu medaila daukate, baina saskia ere eharra, hartuko genukeukuk, holako bat, Felix? Gustora gaina, jokatu behar. Jokatzen azibiko dozta behia holako bat ematen badabe. Makina sari irabazita Felix hemen. Bai, Durango, Danien, ez da, baina, problema kenon eseten di, garbitzen, ez da? Sari horrek lehena, onako barik beti kopa bat, ero trofeo bat, ez da? Eta orduan, etxinda zan pila bat, eta izan mango diko. Nan bestek, pilo asko daz. Eta ni handi izaten dauna da, beti izan da jore. Arge, egun zera hautzek entzen neko lan ikutzen dagoela, baina, baina, saria irabazteak alde hori ere badauka, baina garbitzak lana dauka, baina alik eta kopa gehien izate garbitzeko ere polita da, Bai, ezin ez da Sarri iguale jute maza ikusta osatezun ez beste sarri ze txapek eta burun idea askotan bizkate galdute egutzezu, batzuk egutzezu gogun.
da beste batzu, igual ja eskutxatzuz. Ni, bueno, normalin urte askotan egoun ikutxoaz gehienak. Denak bereziak. Dana izaten dira. Bereziak, ze gainabe, ez fronton desberdinekuk eta etapa desberdinekuk, ezta? Ameriketakuk eta gero fronton bat Durangoko txapelketik jugatuan iraztxeku, eta Margin jugatuak iraztxeku, eta Gernik jugatuak iraztxeku, Donimali Lotzune iraztxeku, Biarritzko iraztxeku, Osegorreko iraztxeku, Maulueneko iraztxeku, bueno, azken nine pilo bat Bilboku, bueno, asko, ezta? Eta orduan txapelketa danak izan dira bereziek, ezta? Gero munduko bai, eta gero Euskal Herrikuk, eta dana bereziek. Nik uste dut, edoze txapelketa jogatzen dani iruazti, iruzinu imoten dago, eta, bueno, anoten dizta. Hamendik, egun urta, nik lurraspixen agunin, tein unongo nazen, batzuk ikusten dagoen izango, Jesus, hemen da txapelketa bitxu hau ez da ize urtetan, da, bueno, oso politxik zetan, da. Eredu izan daitezela. Bueno, eta jaso dute saria lehen partidoko txapeldunek ere, Eduardo Agirrek eta Eduardo Agirre eta Gorka Segurolak, Zumaiarrak biak eta bigarren partidoko heldu mailakoek ere jaso dute beren saria. Saskia betia ikusten dugu, berriz ere sasoian egongo dira, Bai, bueno, non ikusiko dago, beste hiru txapelketa egatzen dira. Eta ikusiko gero, txapelketa, bueno, finala ondixe jogatzen danien, bueno, zein da urtengo txapeldun. Txapeldun totala. Totala, exactamente, hori da. Bueno, eta argazki eder honekin, gaurko partaideen argazki eder honekin, agurtzen hasiko gara, emisio hau etengo dugu, Ezkurdi Jaialai pilotalekutik, plazer handia izan da Feliz, hemen zure ondoan. Egotea, eta zure konsejoak entzutea, eta areta gehiago, pantailaren bestaldean egon zaretenoi plazer baduzue, urren arte, aio! Agur!